kontu bat dago, ez da, ba, mugak nola jarri, edo nola lortu, ez, ba, baizena labak, edo ikasleak, ba, kasu indezaten, edo jarrera guki batzuk egitzaten, eta, buf, horrek nahiko buru oste, bat eski buru korrean, ez da. Eta gero, ba, bueno, ba, oikoa da baita ez da, ba, guraso bezala, edo ez ditzaile bezala, ba, pixkat prestau nahi ditugula, ez, aurrak edo gazteak, ba, lik eta potentzialitatea gehienekin, eta indartxu, eta baliabide edo rekursuekin, egorei aurreiteko, eta bueno, ba, horrek ere, ez da, kezkatzen gaitu, eta bere autoestima, eta bere buruarekiko konfiantza, eta hainbat egoeratan ikusten dugu igual, bueno, ba, laguntza beharko luketela, eta ez dakigula oso ondo nola egin, ez. Bai, bueno, ba, komunikazio ez bortitza, Marshallek lortuten sortu zuen modelo hau nolabait ezagutzea emateko ikastaro bat da, eta praktikatzen hasteko. Baina, esan dezu bezala, astapenak dira, eta prozesu hau ba, oso estruktura garbi eta sentzilloa bat imauka ere, sutilezaz eta sakontasun handiakin beteta dauna da. Eta beraz, bueno, ba, da aukera bat ezagutzen juteko modeloa eta modeloaren estruktura ere praktikatzen hasteko eta, bueno, ba, lehendabiziko pinuak egiteko aukera, ez? Eta orduan, bueno, ba, egoera, norberaren ardian egoera eguneroko egoerekin, ari geha, bueno, ba, edukiak aurkezten, baina ikusten egoera konkretu horietan, ba, nola aplikauko genuken, ez da? Ba, modeloko hainbat aspektu. Paregabea da, ez da, mahi bat pertsona daude eta honek permititzeu ba, bueno, ba, pertsona bakoitzana ere iristea, baina baita ere beraiek ere bueno, ba, oso eroso ikusten dira, ez da, ba, partekatzeko eta beren egoera gatatzeko eta batek besteari animatzen dio bateatzea eta bai, oso politizan dira. Bai, eta hori da, justu bueno, ba, modelo honetan komunikazio bortitzak ba, bultzatzen diguna, ez da. Adiraz, zintzo hori edo asertiboak izatea danok nahi deu, baina gila da kostaik ez daigula espresatzea eta adieraztea. Edo gure iritzia, edo gure ondo eza zebeldurgea, bueno, ba besteak nola hartuko un, edo miningo ion esangoetenak edo ez. Eta horren aurrean, pues, aukera jatzen gea edo ez esatea ezerre eta arduan gordetzea, baina ez gehaude ondo. Edo batzutan, edo pertsona konkretu batzukin, pues, ba, tendentzia da, ba, esatea, alpanpan, albino, esatea bezala, pues, ni oso honesto naiz, eta gauzak esan ite jute, dargun botatzea eta esaten duen moduak mine egitea, edo horre berak desenkuentro edo gatazka gehiago sortaraztea, ez da. Orduan, erresa bezain, o, simpla bezain zaila, takit, jarri ez, baino, berez, erresa sonatzeuna egia da, kostaik ez daigula eta horretik handeltzako estruktura honek, ba, aukera ematen digu benetan esateko eta adierazteko esan nahi deuna, ezer gorde gabe, baina nordea eta hitz egiten. Zein mina eraikitzen duna da, hitz egiten hasten naizenean, bestea epaitzea, bestea reprotxatzea, bestea kritikatzea, bestea errudun sentiaraztea, eta ez dakigu molestatzen dizkigun gauzak edo ados ez gauden gauzak modu hortatik kanpo esaten, ez da? Hori da bat. Eta bestea esan dezun bezala, ez da, ba, nola entzun baita ere, ez? Hau da, modeloren bigarren hauka, dala empatia, ez bakarrekan, adierazpen zintzoa, ez ekan entzutea modu empatiko baten, ez? Orduan, empatia hortarako ere, bueno, ba, batzutan pertsona batzuk esan dezake, ba, ni oso empatikoa naiz, eta nik entzuten badakit, eta nik kapazitatean dira bakat, eta bueno, ni neu behintzat, ba, bai karreran, ez da? Gizarte hezkuntza eta psikopedagogiak hasi nitu nian, empatia ba, batiz bazirudien ikasi nula, baina teoriko ikasi nula, porque gero realidadean, ba, enitzan asko zarata guaiatzen, ah, ja, ulertzi zut, klaro, bai, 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 baina hori ez da, benetan empatia, ez da, hortarako ere, bueno, ba, erresa eta komplikoa ba, biak, esatuko dituzke, ez, berria zaigu, eta, bueno, honek trebatzea eskatzen. Ba, bai, eta iruditzen zait hortikan hastea dela realistagoa, ez da? Ze batzutan, ohartzen naiz hemen ikastaro datortzen ban jendeakin, bueno, ba, entusiasmatzen diala, eta gustatzen zaiela, edo zentua bilatzen diela, baina, klar, orduan, hau, nahi deuia gatazka potolotara eramatea, ba, hortikan konpontzeko. Eta iruditzen zait, bueno, ba, espektatibak ez da, ajustatzea, eta esatea, bueno, oraindikan trebatu gabe nago eta berria zaitena eta ez nago ohituta, ba aukera asko dazkat eguneroko gauza txikiekin praktikatzen hasteko eta gehi izango nuke ez bakarrikan
gatazka txikiekin, baizikan gauzak ondo dihoaztenean ere, aplikatzeko, ba, modelo honek esaten dien guztia, ez da gatazkatarako bakarrik. Bai, orduan, hau ere praktikatzea, gauzak ondo dihoaztenean, gustura nagoenean, edo gatazka txiki edo molesti txiki bat sentitzen hasten naizenean, eta ez gatazka handi hoietan hasi behar naiz lehen nabizi praktikatzen egiten ez dakitena. Oso interesante iruditzen zait, ez da, gauza txikiekin, baina inkluso baita ere gustoko handienekin. Bai, eta ez dakit, esotean zailagoa, ez da. Eta batez ere bai gurasoak, ezintzaileak edo bueno, segun zer roletan gauden, distantzi hori eta itxoitea eta ez interbenitzea beharreztanean, tendentzia bat daukagu, ez da, konpondu nahi izatea, kontsejoak ematea, zein behar duten esatea, eta empatiak ere eskatzen du kualitate bezala, egotea, inkluso isilik, ze empatia ematen egon lehike, isilik. Eta batez ere, kualitate importante bat ikustet, konfiatzea besteak ere, bere momentua danean, bere rekursoak eta bere baliabideak ditula, egoera hori ere konpontzeko, egoera hortatik ere irtetzeko. Eta ez naizela ni pertsona hori edo egoera hau konpondu behar deten pertsona bakarra. Eta hori, egotea, konfiantza horrekin eta akompainamentu bat egiten, eta batzutan akompainamentu hori da egoten. Atzo bai intziditu nun hontan eta hasiera pixkatortikak jarri gendun, ez da, ze irutzi zait komunikazio ez bortitza eta batez ere ikastora eta etorritzen da jendeak nahi ere gertatzen zaialako. Garbi dago, harremanak inporta zaizkigula eta harremanetan nahi dugula, ez da, zaitzea edo elikatzea. Eta orduan komunikazio ez bortitza nahi dugula ikastea beste pertsonak ere ondo tratatzeko, respetuakin, goxotasunakin, optimokin, empatikoki, bai? Harremanetan nahi dut bestei hori eskaintzea, ni bortitz ez izatea, bai? Eta nahi beldu pixkat, mateitz, oso asmo ona da, besteentzako nahi deuna, baina esperientziak esateit orokorrean nahiko edo bortitzagoak izate gehala geure buruakin. Eta de hecho guan ja ikaste deunean, porque hau bortitzkeria da, eta hau laitema da, eta bestea, eta alternatiba hemen dago, eta hori ite detenean, nola guan dikan jarraitzen deten gauzak nire limitazioekin eta nire ezintasunekin kudeatzen, nire buruarekin hondik eta bortitzagoa izan naiteke, jauen bagakitelako zer dan egin beharko nukena. Eta hori ez da komunikazioz bortitza. Komunikazioz bortitza hau gaizki dut hau da inberdena, hau ez detondo egin eta hau inbernun. Ez, ze hortan ere ari naiz epaitzen, exigitzen, presionatzen, errumun sentitzen. Beraz, gustako litzaiak ikastara honek, ez baliatzea, horiek eta bortitza goa izateko nire buruarekin, edo harrapatzeko zein dan bortitza eta zein ez dan bortitza. Ze justu hori da komunikazioz bortitza bilatzea eztuna. Komunikazioz bortitzak nahi du, benengo norbera eta besteekin, modu ulerkor edo konpasibo eta onartzen gure limitazioetatik, goxotasunekin tratatzen aztea evoluzionatzean juteko, eta evoluzionatzeko erraminta oso boteretsua jartzeitu, baina lehenengo peldainoan, bortizkerian eregan bolta guai baldin badet, uste pausua hundik ez duela.